Gartaren gehiengoarentzat, egoera orokorrak lehenago ona ez eta azken urte hauetan nabarmen txarrera egin duelako kezkatuta gauden herritarra gara. Denok nabaritu ditugu lan baldintzen okertzea, hezkuntza eta osasungintza murrizpenak, etxe bizitzaren inguruko politikak jendearen beharrekin batez egitea, emakumeak bigarren mailako pertsonatzat hartzea, oinarrizko eskubide linguistiko eta kulturalak ez betetzea, azken finean herritarren gehiengo zabalari hobeto bizitzeko aukera ari zaizkigu mozten. Gero eta modu argiagoan ikusi daitekeenez, estatu propioa da egunerokotasunean ditugun arazoak konpontzeko derrigorrezko baldintza. Estatu Espainiar eta Frantziara berriz, arazoak betikotzeko instrumentua dira. Ezin diote eta aurrerantzen ere ezingo diote, jendartearen gehiengoari ongizatea eman. Guzti hau atatzeko, estatu propioa behar dugula uste dugu. Balore errepublikaren ikurtiren eskubide zibil eta politikoak, Euskal Errepublika batean soilik lortu daitezkela uste dugu. Ondorioz, guztion identitate kultural eta linguistikoak respetatuko dituzkeen, plurinazionalitatea Euskal Errepublika batean soilik izango da posible. Alor guztietan, jendarte osoaren bizi baldintzak hobetu nahi ditugulako, estatu propioaren ateko hautua egiten dugun antigotarrak gara. Gure helburua Euskal Errepublikaren aldekotasuna auzotarren artean zabaltzea da. Egiteko honetan, aritzeko modurik onena antigotarra eragiten diguten arazo hiltu eta berauek konpontzeko estatu propioaren behar azpimarratuko duten ekimen eta ekintzak egitea dela uste dugu. Ekintza hauekin pedagogia independentista bilatzen dugu. Hemen gaudenok eta etorkizunean etorriko direnak ez dira alderdi politiko, sindikatu edo beste edozein eragile politikoren izenean etorriko. Ez dugu partiduen kuotak bete behar dituen eta ondorioz beraien erritmo eta beharrak gure bizkar uzten dituen mugimendu bat sortu nahi. Gure sorrerak alderdiek prozesu independentista bat martxan jartzeko duten ezintasunari erantzuten baitia. Eragile politikoetako jendea izan daiteke gureak, baina ez dira alderdi edo sindikatuen izenean egongo. Estatu propioaren alde lan egin nahi dutelako izan dira hemen. Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduaren neurria ezin dira alderdiak izan. Eta ondorioz, estrategia independentista ezin da elite politikoaren hitzarmenetatik irudikatu. Estrategia independentista ezin da elite politikoaren hitzarmenetik irudikatu. Independentismoaren oinarria hobeto bizi nahi duen Euskal Herriko jendartearen gehiengo zabala da, eta horiek dira gure bitarteko eta helburu. Bukatzeko, inoren zaire hon gabe, denon bizi baldintzak hobetzeko ezinbestekoa den Euskal Errepublika gauzatu alizateko, lareo jartzeko daia egiten diegu Euskal Herriko gainontzeko herri eta guztuei. Sortu itzazu Euskal Errepublikaren nahi azabaltzeko taldeak. Antolatu zaitezte, aurrerago elkar koordinatu gaitezen. Euskal Errepublika, orain eta ben posible da. Ekin diezaiogu.